Gabon entzule guztioi eta ongi etorri Eusko Ikaskuntzak Astartero herri irratian egiten duen mailinguru honetara. Dagoeneko saio mordoizka egin dugu, baina gaiak ez dizkigu agortu. Are gehiago, zertaz hitz egin badagoela esango nuke. Batez ere ez ohizko gaiei begiratzen badiegu. Gaurkoan normalean komunikabideetan gutxitan agertzen den gai bat jarriko dugu mahai gainean, paisaia, horixe izango dugu hizketa gai. Zer nolako garrantzia duen paisaiak, zer ulertzen dugu paisaia hitza aipatzerakoan, esan bezala gehienontzat ezohizkoa da, baina ez gai honetaz arituko diren hiru partaideentzat eurek arlo hau sakonean ezagutzen dute eta. Hiru dira beti moduan saio honetara gonbidatu ditugun partaideak eta oraintxe aurkeztu egingo dizkizuet. Miren Azkazibar, biologoa da eta baita paisajean espezializatua, bera udartean da eta ongi etorria emango diogu, Miren Gabon eta ongi etorri. Beste paisajista bat ere badugu gudartean, bera Inigo Segurola da, Inigo ongi etorri eta Gabon. Hirugarren gonbidatua berriz Xabier Runtzagara eta bera hau arkitektoa dugu. Gabon, Xabier. Gabon. Paisaiari buruz hitz egiteko bildu ditugu hiru aditu hauek eta lehenik eta behin eurek paisaia hitzaz zer ulertzen duten galdetu beharko diegu. Zer da paisaia, zuek zerekin erlazionatzen duzue paisaia. Hitz egingo dugu, kaleko jendeak, normalean paisaia hitz egiterakoan zein irudi duen buruan, baina zuek gai hau sakonean ezagutzen duzue, zer da paisaia ulertzen duzuena? Ez dugu bakarrik baizik eta adituek esaten dutena paisaia dauzkala gutxi gora bera hiru konposa gai edo, ez? Alde batetik lurraza zati bat da paisaia, beraz, benetazkoa da, entitate fisikoa du, ez? Baina gero ere paisaia buruan sortzen den zerbait da, lurrazalari begiratzen dugunean eta hori interpretatzen dugunean, gure buruan sortzen da benetan paisaia, ez? Orduan, bi alde horiek dauzka. Nire ustez bintzate, agian besteek beste zerbaitera basen dute. Inigo eta Xabier. Paisaia, behar bada, Mirenek esan dakoari loturik, zagunezak edala, gure begitatik ikusten dugun guzia, ez? Gizakiok gure begiekin ikusten dugun guzia hori dena paisaia da, ez? Behi batek adibidez ez du paisai bat ikusten. Ikusten du lurralde fiziko batean ez dio nolabaiteko ere perspektibo dira, ez dio jartzen eta igual hortan zalkatuko genuke paisaia, hau da, guk puntualki sortzen dugun zerbait da dena baita ere ez. Beraz, gizakiak ikusten duena eta gero ikusten duen hori interpretatzea izango litzateke. Bai, balore batzuk jartzen zaizkio, eta bueno, bai. Xabier? Bai, niretzako paisaia, beste gaizkide hori esan duen gain, paisaia da, aldaretik paisai naturalak, bera dakarren interes bereziak, naturaleza aldetik. Baina paisaia niretzako da, guk gizonak, kulturalki, eguneroko gure hiriak eraikitzeko eta aldatzeko, aldatu dugu egun gauza bat. Beti gure hiriak, gure eraikuntzak, kokatzen dira, paisai natural batean, paisai natural hori bihurtzen da, hiri paisai batean. Kulturalki, hauzo hori eman behar da, alik ojoarena. Hiri paisai ementzakore oso garrantzen dira du. Agian komeni ditzateke galtzea. Jendea beti paisaia zizte egiten dugunean, paisaia mendiekin edo itsasoarekin erlazionatzen du, eta zuk Xabier dagoeneko bigarren alde hori ikusi diozu, hirikoak ere hiri paisaiak dira. Bai, noski bai. Bueno, arre gehiago, nire zango nuke, jende gehienak paisaiaz daukan imagen hori, behar bada gutxien ikusten duen irudia, ez? Gure eguneroko bizitzan komunikabideak dirala, hiriak dirala, ikusten dugu paisai bat jendeak
nolabait onartzen ez duna paisai bezala, ez? Ez talako igual beraientzat horren polita. Orduan nolabait romantifikatzen da paisaiaren idea, eta hemen Kantauri Xurikoentzat gure paisaia da gure mendi, larre, belardi, ardi eta baserritzarekin, ez? Edo itxasaldeko paisai, nolabaiteko zakarra, bere itxasokin eta olatuekin, baino ez autopista bat hartzen dugunean, hortzik ikusten dugun gure hiria, gure nolabaiteko azpigitu guzti horiek, hori ez da igual onartzen, ez, paisai bezala, eta hori baita ere paisai da, ez. Bai, berez, autopista esan dezuta. Autopista bat edozein iraikuntza, edozein herri edozein herri orokorrean, kokatzen da paisai natural baten gainean. Eta aldatutu paisai hori, eta behar da, bi paisai horien artean, elkarrizketa kultura maila bateko bat behar da. Ez da berdina, bide bat, o errepide bat, o autopista bat, paisai batean, ondo jokatzea, edo gaizki jokatzea. Hori hemen bezala, por ejemplo, un kauzkauta. Zate bateago, Ameriketan badira, parkuei ditzian errepide batzuek, jute dian, menditonto dira, jute dira, paisai arrozkitatuz, bidea dira, kotxe zuenek, baina bendi oso paisera erretiko, baina bide horiek daude oso ondo diseinatuta, paisai lotzutan bere, gauze txikinetan edo egin, Hori da. Beraz, paisaia, mendia da, baina baita industrialde bat ere, paisaia da, miren. Eta hori nik uste garrantzitsua dela, ez hortan, jarraitzea, ez. Pixka bat aldendu behar dugu, paisaia burute daukagun ideia bukoliko eta erromantikoa, ez, inozatzen zuen moduan, eta onartu behar dugu, eguneroko paisaia eta paisaia arrunta horiek ere paisaia direla, ez. Eta horiek direla gainera guretzat garrantzi gehien duten paisaiak. Gu bizi geran paisaiak, gu lan egiten dugun paisaiak, eta ez bakarrik oporretan, toki exotiko bat ezagutzen nahi dugunean, pentsatzen hazen diren paisaia horiek, ez. Edo bidai agentzietan, argazkietan ikusten dituguna paisaia horiek. Horiek ere paisaia dira, noski, eta balio batzu dituzte, baina guretzat garrantzitsuagoa da, eguneroko gure paisaietan zer egiten dugun, eta nola kudeatzen diren, eta nola zer nolako plangintza egiten dugun. Garrantzi gehiago dauka horrek bestea baina. Alate ere, badugu bakoitzak bere buruan interpretazio bat egiten du, eta bada interpretazio nagusi bat, zein izango litzateke Euskal Herriko paisaia tipikoa. Euskal Herria deskribatzea eskatzen diogunean jendeak zerretatzen du, zuen ustez. Industrialdeak eta autopistak normalan ez dira egitatzen. Nik uste lehen da biziko irudia, jendeak, Euskal Herri berde bat, eta Euskal Herri nekazaritza handetiran hain dozeintua, gure basoak, gure mendiak, Euskal Herri gehien, lurraldetik, egunetikan, ez dakit, naroita, paisai hori da. Baina, azaleran, Nafarroa eta Arabako hegoaldeko paisaiak ez dira bereziki berdeak. Orduan, bai da egia... Inaiz gure Euskal Gipuzkoa... Bai. Beste paisean, beste mota bateko da. Hori oso ondo eskartzen zut. Esan nahi duena, orokorrean ikusten jendeak erlazionatzen duela Euskal paisaia, Euskal paisai berde horrekin. Eta ez bestearekin. Bueno, oso ezberdinak dira. Kanpoko jendeari eskatuko bagenio Euskadiko paisaia deskribatzea, igual bai joko luketela paisai berde hori esplikatzea, ez? Baina, bueno, Euskal Herrian bertan dudari gabe, Kantauri isurikoak gero noiz, gure paisaia da, berdea, baserria, mendia, bere zelaia, basoitxoarekin, eta gero, mediterranear isurikoentzat, beraien paisaia da, zeharo desberdina. Eta nik esango nuke bi joera desberdin daudela, Kantauri isuriko jendearen artean, eta mediterranear isurian bizi diren pertsonen artean paisaiarekiko. Hemen, nolabait,
jendea hirietan bizi izan du da, hiriak asko hasi dira, industrializazioa handia egon da, eta nolabait kutsadura askorekin, eta jende asko etorri da bazterri girotik hirira bizitzea. Hiriak bihurtu ziren orain aldatzen ari dira, baina garai batean izan ziren leku oso kutsatuak, eta nolabait hirietako biztanleek gorrotatzen zuten hiriko bizitza. Eta mitifikatzen zuten baserriko bizimodu hori, ez? Pentsamendu romantiko bat zen, beraientzat baserritarra ikustea bere argiekin, hor mendian, belarra mozten, bere zelaiak, basoak, paisai hori nolabait mitifikatu egiten zen, romantifikatu egin da, Orduan, paisai hori bihurtzen da nolabait ikutu ezin den zerbait, ez? Nolabait abandonatu dalako, kanpotik begiratzen da paisai hori, ez da bertatik begiratzen. Eta orduan nolabait, bihurtzen da, intokablea edo dan zerbait, ez? Eta nik esan nuke, mediterranear isuriko jendeak beste kontzeptu bat daukala bere inguruan dagoen paisaiarekiko. Askoz ere, industria beranduago sartu zen, nekazaritza igual izan da, asko industrializatu zen, baina nekazaritza. Eta nekazaritzak asko aldatzen du ingurunea. Dudari gabe, asko aldatu du, Nafarroa eta Arabako paisaia nekazaritzak asko aldatu du. Eta orduan nolabait aldakorragoa bezala, paisaia ulertzen da aldakorragoa den zerbait, ez? Eta hori ustez onartua dagoela igual Nafarroan eta Araban. Eta igual haize errotek daukaten eraginean Nafarroan, edo non daude, nik pentsatzen dut hori hemen kantauri zurian, olako struktura nahiko fuerteak eta impactu asko sortzen duten egitura horiek hemen jarri izan badira, igual askoz ere borroka handiagoa egongo ez dela horien kontra. Nolabait, paisajea ikutu ezina dalako, ez? Eta igual, ez dakit, nik egiten dut erreflexio bat, eta igual hemen ez dugu onartzen aldaketa bat paisaian, baina han igual arrexago onartzen dut, ez dakit. Zer gora ikusten duzu, nigo erreflexio egin? Es que paisaia, digo que son lo que será, nekazaria beak, gizona danetik, alzatzen du, altukoan biza. Horrengo txabola gizonak enbertzunean, zurait batzeu moztu behar izan zituen, eta zurait alarrakin da modatu zen. Gero, izanean, nekazaritzakin, onkatzagakin, edo zenbait nekazari industria motekin beti paisai aldatzen da. Baina, gizona bizitzan, etxe sakabanatuetan bizitzan euskara bizitzan. Baina, zate bateko, dato bat batean, 13. mendetik hasita, Euskal Herrian, ia 100 bat hiri berri sortu ziren. Paisai penaretan, baiarago, puntorik, estrategikoenetan, urru gehiena zegoen tokitan, itxasertzean, lurre ederrenak zeuden tokidean, lur ordekar gantxikatzen dut, egun hiri, Eta hortik aurrea, ez ziak entitu hemen, paisaia aldatzen. Errepidea zirela, trena zirela, mila beratzen da berroeta amarrian, Euskal Herrian 1000 kilometro trenbide zeuden, 1000 kilometro trenbide eta. Gero, industrializazio bat horrezanean, revoluzio industria bat horrezanean, emerezigarren bizaldien bukaeran, hemen jarri ziren gure baiaretan, herri inguruetan, oso paisai ederretan jarri ziren, jokatu ziren, ikaragabezko paio industriala, baina oso ondo jarri ziren, beste paisai industrial berri bat sortu zuen. Geroztikan, emerezigarren izaldiko bukaeran egin zian, hiri kapitaletan, Bilbon, Donosti, Iruñean, Baionan, Gasteizen egin zian, herrian haunditze bat, egin Sánchez zian, eta Sánchez horiek kokatu ziren, ikaragozko paisari ederretan, ejemplu egin, nabarmenena eta gargiena da, Donostiko
marismetan, ikaragarrizko paisaje idileko batean, proiektatu eta eraiki zuten, ikaragarrizko hiri eder bat, Donostiko Sánchez Korta zerretzen dena, hiri paisai berri bat somatu zuen, eta lehenko baina politago. Diferentia baina, zatebateko ikusten zuen leheno nola zan kontxaldeko, mendimutu bernoazkean, eta gero jarri zuen, pasealdeko bat zuen, eta jarri zituen, egin zuen, ikaragarrizko, akupuntura bat egin zuen, eta baina ikaragarrizko politagoekin jarri zuen pasealdekuak, etxeak errepideak, kaleak, etxeak monumentuak, hori kontuantu dira, nire rolu gontu nahutea. Beraz, argi dagoena da, gizakia eta paisaia harremanetan daudela. Orduan, harreman hori kontua da nola eraman, ez? Gizakia alegintzen da oreka bat mantentzen, edo paisaia menperatzen, zakit niren. Bai, beti ere hor dago, ez, tiragira bat, ez. Eta orduan ikusten da, batzuetan hobeto lortzen dela aizten dut ematen tiragira hori, eta beste batzuetan aldiz okerrago, kasiago, eta bestatutan oso aizki, ez. Ikatzen nire ustez, eta arrazio zuen, nik aipatu ditut, kultura maila, hiri kultura mailan egindako momentu igonenetakoa, geroztik entorrian, momentu txarra eta gaizea ikarrazko bastindu eman zeizkidu hemen. Orduan, hortikan, atera bidea lortzen zaiatzen gara batzuez, baina gizakia genalian, ez da fiatzen. Uste du, edo zin egiteko, gure paisa eta hor dut, logikoa da, reakzio hori, logikoa da, baina hori genditu gara da, ez da digan, egin behar dana da, onartu behar dut paisaia, nahi eta nahi ez, gure belan horiak atzitik itorko gena, aldatzen duela. Eta egin behar da, ondo aldatu. Eta horretan inigo, paisajiste laguntzen dute? Bai, guzio, azken zinean guzio. Ni paisajista bezala egin dezakezen lana. Zuke paisajista bezala zein da zuela da? Zeneak, guzio ez ezaguna da puru bat. Mireneko beto azalduko dute, baina, paisajista hiru arlo desberdinetan ibiltzen da lanean, planifikazioan. Herri honetan, oraindik nahiko urruti daude planifikazioan sartzeko, baina gero eta gehiago konturatzen ari dira, hiri baten hazkuntza planifikatzeko garaian, guk daukagun nolabaiteko aportazioa prestagarria dela, ez? Beste gauza batzutan oinarritzen dira. Igual, ingenieri edo arkitekto batik, garrantzi gehiago emango dio, errepideai edo etxearen formai, eta guk ordea, ikusten dugu, lurra nolakoa den, bertan, aurretik dagoen ingurune fizikori nolakoa den, horri balore batzuk emateko gaitasuna daukagu, horiei etxekin bat ateratzeko baita ere, eta hiriaren hazkuntzan nolako katzeko soluzio berriak, edo forma berriak sortzeko baita ere, ni uste nahiko ondo ezia gaudela hortan, ez dizkigute aukera gehiagirik ematen, arlo hortan bintzat. Eta niretzat, konturatzen nahi nahi, batez ere Holandan jartatzen nahi da, asko, paisajista profesioa, plangintzan sartzen nahi da, eta ematen ari diren emaitzak, hiri jarrien sorkuntzarako, eta dira erabat berriak, freskagarriak, eta nire lagun arkitekto asko, benetan, berriak ibilitzen zaizkie, eta hori ez, oso imaginatiboak, eta nolabait eredu bihurtu daitezken modelo batzuk, ez? Hori izango zen arlo bat, eta hortan, igual mirenek gehiago lan egiten du arlo hortan. Gero dago, beste arloa dela ja parke edo lorategien diseinua, eta gaur egun hortan ari gera lanean, ez? Nolabait, gelditzen gara hankamot, igual, guri proiektatzea dagokigun espazio hori, beste plangintza baten barruan utzi den eremu txiki badalako, eta hor guk egin dezakegun aportazioa estetikoa besterik ez da, nahiz eta igual balio ekologiko batzu baita ere lehenka o alba da bintzat zartu, ez? Baina igual benetan zerbait egiteko aukera dago arlo hortan, ez? Plangintza arloan. Nik paisaiako ikasketak egiten dituenean, nire ikasle batek eman zuen nire ustez oso definizio hona dana,
paisaiaren plangintza zer dan, ez, eta zertan datzen horrek azaltzen zuenean, esaten zuen, bueno, argi dago eta orain arte izan dugun elkarretan ikusten da, guztiok dugun ideia paisaiari buruz ez dala oso ados jartzen benetan errealitatean dugunarekin, hau da, Euskal Herriko paisaiari buruz egin egiten, jendeak zenolako ideia du paisaiari buruz, eta kalera ateratzen geranean aldiz, ez ditugu paisai horiek ikusten, edo paisai horiek ez dira gehiengoa. Orduan berak izan zuen, paisaiaren planintzan ari direnen dana, dala paisaia ideal horren eta errealaren arteko akartea nolabait betetzea, eta horrek ekartzen dizkigun arazoak, arazoei irtenbide bat ematea. Hau da, lortzea azkenean jendeak bere paisaia ezagutzea eta onartzea, eta beste aldetik lortzea ere jendeak nahi duen paisaiak eraikitzea. Orduan, pixka bat lana hori da. Eta Euskal Herrian paisajistek kontutan hartzen zaizue, hau da ingeniariek edo arkitektuek den plangintzak eta egiten dituztenean, paisajistei kontutan hartzen zaie? Oso gutxi. Nik nire ditzien hauen. Gertatzen dana, naiz eta beste herrialde batzutan, paisajismoko profesioa sartzen nahi da, guztia bada, Madrid bada, landscape arkitekta, badira hor eskolak, ortoa da, fizu da eskoletan, Ameriketan, espaldidanik, Inglaterra munduan eta, arkitektura eskoletan izaten da espezializazio bat, paisaiai buruzko arkitekturak sortzeko. Hori, hemen horrelako ez dago, susmoik ez dago. Eta beharrezkoa da zaila. Izango ez da. Sortzen nahi dira, lehen da biziko aliak, hemen dauzkaten bi hauek dira, dauzkaten sortzen dian lehenetako profesionala gortan. Eta horrein dik ez dago tradizio ikan, eta horrein dikan, kosta itea, gure, irigintza iteko, metodologian, horako profesionalak eta taldeetan da zatzea. Hasi da, bizkaz, apurkara zatzen, eta eskola da noski. Hortik aparte nik esango nuke, gero eta behar eskola dala. Naiz eta irigintzan galitzan batzuek, naiz eta gure kasata espezializatu gabe, lurraldeak da paisaia duen kezkakin aspalditik gaude, gure, kezkatuta. Aspalditik esate bateako, ni neu momentuntan ditzen einek, investigazio lan bat, arkitektura eskolan, mendimaldetan nola iraiki behar diran, gure irizatzea berriak, gure iriak eta hartzen gara, aztertzen, historian zehar, baina Greziatik hasita, eta lehen digazita, nola eraiki dian, mendimaldetan da, mendizulotan batzutan, ikarrazko herri ederrak, eta ikarrazko iripaizai ederrak. Hemen dikapota, hemen bai. Orio, Ondarrari, Ondarru, Motriku, eta zenbait non dauden kokatuak, nola kokatu ziren, da tresnakin, irigintza programak egin zituenak, eta handelan hain zuen arkitektuak, tresnakin, eta badira bere. Horru, gertatzen dara askotan behar dugu, hortan espezializatu duen, batzuen laguntza. Eta hoai nahi da, honea irizten laguntza, eta lotura dan behar esku, eta gero eta gehiago, gero eta kalitate gehiago ezigitzen du, eta momentu batetik hasita, hori izango da, behar esku zerbait. Zerbait. Orduan, inigo ulertu bat dugu, paisajista oreka lortzen alegintzen da. Ez da git. Ez bai, azkenean, igual Xabier Leno komentatu du, paisajean aldaketak egiten dira, paisajearen izaera aldakorra da, hori onartu garra dago. Aldatzen da, ez da sekula geldoa o estatikoa izan, beti aldatzen dihoa. Egunetik egunera, minutu batetik minutu batera, orain nahi ez eguzki izti bat aterako balitz, argiagoa ikusiko genuke guztia, laino batek ilintzen du, paisajea aldatzen dihoa, baina zentzu guztietan, eta denboran baita ere.
Orduan, bai, gauza berriak eraiko dira eta paisaje aldatuko da. Orduan behar dana da, nolabait, saiatu alik eta egokien egiten aldaketa hori, ez? Hori da, bete behar dan lan bat, eta kasuan kasu, aztertu beharko da, soluzio eman, nola aldatu, baina bai, oreka baino gehiago da ezagutzea, nun lan egiten ari geran, zer dagon, horrek izan dezaken, bai, historia o tradizio kulturala, baina baita ere, izaera naturala. Geologia, topografia, hor dagoen vegetazioa, hor dauden errekak, horrek izan dezaken balio ekologikoa, eta hori zerbait aurkakoa izan beharrean, eta nolabait traba bat izan beharrean, hori baita ere sartzea gure proiektotan baliabide bat bezala ez. Igual nigo ezakiten ikusten dudan bezala, udaberrian edo neguan paisaia desberdina dela, hori guztiok ulertzen dugu. Baina agian jendeak ez du ulertzen zergatik etxe aurrean duen mendizka batean errepide bat egin behar den. Hori da, behar bada jendeak kostatzen zaiona, ez? Etxetik atzeatzea nahiz badu, ondo dago, etxetik jendeak gero eta gero zentzen etxetik atzeatzea, eta moetzea, eta Parisia jutzea, eta Bilbora jutzea, eta Iruñara jutzea, eta hortako errepidea behar dean. Hortako gizonak egan esplikazio. Txoriak eta bau, hemen tapari, eta muitu negu, behar dut tresna bat, eta tresna hori muitu, eta muitu. Behar dut dago goreka, Xabier. Eta hori da... Bentu zeman milaka kilometro, gure errepide eta trenbide indien gure benditan, nahiko horrekatuta da, gure paisaia da, biziki horrekatuta da, askotan, nahi deuna da, eunetik euneko horrekat, hori ez da posible, baina, eta datorrena, ez digan, momentu enten mundu guztian da, hemen guain da hon, mobilidade behar hori, jutean, galdidea bihordutan, eta danetien egiten nahi hori, eta arrekin iriztenan, lehen da bizi, merkatu eta lehen hori alazan, merkau de la lana, ditzen, historietan, amabos, amaseit, zein iriztenan lehen da bizi, Kastillako produktuak Holandara dara maten, da repila gontzabete zituen, atahu egun dazen, da guen, gaur egun, datorren, kontuan hartu, Ameriketan zaterateko, enpresa, servizu enpresagaria, bere empleatu, arduen gehienak, ordena gailu bat emate joa, eta bueno, hartu horregan kontzen zure etxea, eta handikan, korrektatu egin da, handikan gozu lan, eta horrekin, ikarrezko movimentu dago, lehen zentan, nekazari mundutik irida. Eta hori dago, dator movimentu ikarra, revoluzio bat, iritik nekazari mundua, guanteko joera. Hori dana, ondo gidaritu berkoa, betera hori, ateakoa, erosin espontaneida de ikarra garritein, eta hori, indiar da, ondo organizatu, aurri hartu horrei, hori badator, gaur egun erosin batzarritarrek, abazio gazili da, internet jartzen batzarritan, izautzen batzor. Eta gaur egun, batzarri batetik, egon daiteke, persona bat, egon daiteke, mundu guzien konetauta. Ikus dezake, futbol partido guztiak. Ikus dezake, pelizkule guztiak. Batzarritan batek, eta igitarrak gutan hau batzarritarrok. Kasta hori gainean daukau, sartuta, lauaitonak, pizkatzen Beira, ze gure, zelan dugu, lau aizona. Eta guk, joera, guk eta gure zeniek, nekazaritak munduak joateko. Hori izango ikarra eskutu, transformazioak. Horrei aurri hartzeko. Eta inbezko errepideak, bide gorriak, pasealekuak, etxebizitza mota berriak jokatu, paisaiakin, ondo horrekatuta, herri inguruekin ondo lotzita, bestela, zoreko zaigu iparraldeko modelua, eta nahi zentin iparraldeko modelua etxitxua tigri. Eta niri ere, hori ingurri eta... Ingurri ja, eta hori sortzen. Nik uste oso adieparria dela, askotan iruditzen zaigu, paisaian eragina duten gautak bakarri direla, eraikinak eta eraikuntzak eta horrako proiektuak. Ez badaude berez, printzipioz, relazio ondirik ez dutenak, adibidez, internetaren erapena, eta horrek
Zetzulako eragin handia izango du paisaietan, orduan askotan erlazioak ez dira hain zuzenak. Eta jakin behar da pixka bate jarraitzen, zein izango den, zer nolako paisaiak sortuko ditu. Eta aurri hartu bertzen jo, gauza jo guztiak eta planifikatu, eta la posibilidad. Ondo izia. Kontua da beraz, nik atera dudan konklusioa, gizakiaren eta paisaiaren arteko harremana bai dela gatazkatsua. Lakizu korrela ikusten duzuen. Eduki izan dira. Nik uste, biletu bezala da oreja. Eta, esate dut, oain arte gizonak, gizona denetian, egin ditun aldaketa paisaian, oain dala 30 urte arte, hilak ginenak nahiko ondo egin dago. Igual hortan izan da denboran epe luzeagoan egiten zirenako, ez? Igual nik uste kausik ondiena gertatu da, mende honen erdikaldea. Nolabait teknologia guztiak aurreak handia eman zuten, eta mendu zuten olako eraikinak nun nahi, eta denbora oso laburrean sortzea. Eta horre sortuzu nolabaiteko kaosa, hori da, kontrolatu ez zerbait. Eta hor igual dago, baina aurretik... Aldaketak, azken batean ikusten dena da, gizarteak eskari bat egiten du, zer nolako paisaia nahi dituen, esatek jaten da esaten. Eta orduan, aldaketa oso handi izan da, hori batetik, paisaiak aldatzeko gaitasuna asko handitutan, gare batean, eta gainera, gizartea aldatzen bere gustoak edo, bere modak aldatzen doazen abiadurari ere asko handitu da, eta orduan beraz, orain aurkitzen dira beti arazoarekin, paisaiak aldatzen ditugu, eta beti daude, paisai horiek ez baituzte, guztiz nolabait betetzen edo konbentzitzen, aldaketak ere gizartean oso azkar ematen dire bako. Eta orain gizarteak nahi duen paisaia hasten geranen eraikitzen, orduan gizarteak beste zerbait eskatuko du. Zuko gora duzu miren galdera, gaur egungo gizarteak zer nolako paisaia eskatzen du? Egun nuke, ez nire etxe atzean, ez? Ez da espresio bat, not in my backyard. Ez nire etxeko atzeko jardinean, ez? Bai, nik nahi polita eta aurrean, gauza itxusin nire ingurunean ez nik. Bai, gara Katalunian ikusimun, estatuzen errepide horrek, mertzen da, errepide berri hau, hemen ez, diko beste batzuen bizkarren gainean. Egia da, egia da, azkenengo berrogei urteetan, gauza galdatu dira ikarragozko abiadu hondi batean. Zaizai aldetikan, berigin. Eta aldatu dira, kultura aldetikan ikarragozko krisis hondi batean eskutik aldatu dira. Hor jendia dago, ez da zilatzen, arrazoia egin, zepentatu du, ala jarraituko gula, eta horrein mabetzak jo, buelta. Ez da bilatzen zen, eta egia azkenengo, azkenengo amarramorzan aldatu da, eta jargot, ezen puga jargot. Bilbao Donostiko autopista, egin zuten, baina hartu makinak eta jankizmoa zan, baina eozein da, tokilarki emetikan. Zaten, guztarotzen eskatu bendun, 1965 izango zan, guk eskatu bendun, zaruzko autopista, pasa zuten lekuti pasatorian, atzeko mendio hauen atzeti pasatzia. Ez ziuten ez da, kaseekin mopuko, kaseekin. Profesatu bendun, horioko barratik handatorren trintzera zikin, eta izenik gan, horien berrian, beste soldatek gan lehama tiatzetik gan, tunel bat izan. Tunel itza aitatzia ezan, baina amatzen ikua hori gara jartan. Tunela, gaur egun, beste teknologi bat zuritzen, egiten dira goza. Beste kultura maila bat egiten, zate bateko, Donostik Iruña indako autobidea. Zein ez dago gaur egun agoz autobidea. Horrek jazartu ditu, baina beste era batera, beste gauza, hobezie bada hoen digan hori, baina pauso berezi bat eman da, uneako. Eta, existu behar da nada, pauso berezi batek jarretzia. Nire iritzia da, onartu, nahi ez, gure urrengo gobernadoreak ez digu markatuko bestela,
hemen jarri dan, prozeso bat, hemen jarri dan prozeso industrializazio, hirigintza honetik prozeso bat dago, historiko gidatorna. Horrei jarraitzen betzen du. Ezin dugu gelditu, ezin dugu gelditu. Egin jarra, ez gelditu, hartu aurre eman, datozen teknologi berguztiek eta proiektuzen, baina exigituaz, oso kultura maila hon bat dian egitea. Hori da, nezako arloa, eta jende egin menzu hori, baina biziki, Bestalde, jendeak nahi dituen paisiekin jarraitu Xabier aipatu duzulen, jendeak gaur egun hirira dator lanera, baina gero bizitzeko paisaia badirudi nekazal giroko paisaiak eskatzen dituela. Horrek zer esan nahi du. Zagit. Bueno, ezakit, ganetik dago, ezakit. Hemen baita ere, zer nahi dute, paisaia, berde edo marroi edo horren aldeko eskaria dago? Bueno, hori errealitate da. Ez que arabat, nik ezagutzen du jende asko, sekula, herri batean joango bizitza, ez? Hirian oso gustora dago, hiritarrak sentitzen dira eta hirian gelditzen dira, ez? Orduan, hiriko paisaia ondo egin behar da, hiriak hobetu behar dira eta ari dira hobetzen. Donostik izan duen personalizazioakin eta guzti horrekin, hiria bihurtzen nahi da biztanleen lekua, ez? Eta hemen gainean ikusten dut, estan guztian, dauzkagun hiriak dirala askoz ere densoagoak, igual Europako iparraldeko hiriekin konparatuz, ezagun dira, nolabait jendea igual, han bai bizidala bere etxeetan, eta nolabait periferia batean, eta kontakto hori, naturarekin kontakto hori gerturago dutela. Hemen hiriak egin dira, egin ziren oso kompaktoak, eta honek bihurtzen du azkenean, norberak, bere etxean bizida, bere pisu txiki batean bizida, baina behar duen espazio, behar handiago hori dauke espazio, kaleko espazio batean, ez? Askoz ere ekologikoa da, niri dago, hemengo hiriak nahiz eta igual askotan itxusiagoak izan, eta kutsadura fiziko gehiago izan, dudari gabe, Europako edozein hiri garbi eta txukuna baino ere ekologikoak dira lurralde gutxiago konsumitzen dutelako. Densidade horrek sortzen du noraiteko hiria bizirik egotea. Eta kasua, igual hemen gainean lotu genezaken lehenu hasieran aipatu duzun mugak direla eta ez direla, ze gertatzen da, Donosti eta Hendaia artean, ze gertatu izan du. Jende asko garai batean jontzen Hendaiara bizitzea, konturatzen da, ez daiela bizimodu hori gustatzen, jende gustatzen zaio, izetik atera eta bizitza egotea. Eta hemen hegoaldeko hori asko gustatzen zaigu hori, ez? Hiria hiri izatea, ez? Eta herria herri izatea, eta ez nolabiteko residentzia, atea kalea eta igual ez? Eta jendea bultatzen ari da, eta hura guzten du, ez? Eta nolabaiteko nahizta zuk aipatu jendeak nahi izatea baserri girora edo nekazal mundura bueltatu, benetan esango nuke gehiengoak ez lukela hori nahiko. Igual hola gehiegi pentsatu gabe, baina gero aukera emango balitzaie hori aukeratzeko, igual askok damutuko lirateke eta bueltatu hirira. Nik uste, hemen dago ikaragezko tradizioa hirien bizitzeko, eta hirien guretan bizitzeko, eta hori mantendu indiar da, ezin da hori alde batea utzi. Gertatzen dana, egongoa joera bat, hirizikan ertzetzeko. Hiriko batez ere, hirietako auzo maila txarren daukaten zuetatikan, eta jende gehiago ontokitean, soinu gehiago ontokitean, egongoa joera bat, baina joera hori, ezin da onartu izaztia, jendean mendialdea jun, sakaban otelik. Inbezako, behar bada,
hiri inguruetan, batean edo kale bat zerriak zentzen moduan. Indiarda, auzo bat, nola esan, auzoak, nola esan, baina, indiarda, bidatu berda, hor muga bat, hiria eta nekazal mundu arteko transizio bezalako paraje bat, nekazal eta munduko aukera da bentaja dituenak, herritikan gertu dauenak, ez diranak, nekazal eta munduko lurdanak ez dira, onak, nekazal produktuak egiteko, edo paisaji karagazuetan, ez dira, aukera du, erdibideko tokio zerta, hiri egin da ondo lotu, bide horiekin, bide hori egin da, hemen izan, kasas baratas, Bilbo inguruan da, bine gaitzen da, gobeigarren urtean egin, hauzo, etxemerkien gaina, baina, bakoitza bere jardintzuekin, bere barra, baina parcela txiki, ez milionak joan, irureun metroko parcela bat, holako, erdibide bat biletu, batzu egin guia, sakaban dutuko dianak, baina bestela, zoreko zaigu, iparraldeko modelua, zoreko zaigu. Hori da, horren kontrajundi arroi, baina biziki, horrek lortuko du, lortura haustia. Eta gainera, konstituzioan behar dugu, behintzat Gipuzkoa eta Bizkaian, ez daukagu lurralderik. Argi dago, hiriak jarraitu beharko du interesgarri izaten. Bertan, bizitzeko. Eta, egongo da, agian biztan garen zati bat, herri da, edo herri bizkarra botatzen nahi duena, edo joan nahi duena. Baina lortu behar duguna da, hirien biztan egoen gehiengoa, hirian gelditzea. Eta gure hirien tradizioarekin jarraitzea, gure hirien duten tradizioa da, gune irikiak komunak dira, guztiontzat diren egun irikiak dira, eta aldiz iparraldean duten beste eredua da, gune iriki txiki bat, baino pribatua, hau da, gure etxekoa, gure jardintxoarekin, eta guk hemen daukaguna da, gure pisua, gure etxebizitza bat, hiri batean, eta sekulako batzaldia, orduan, etxariakotakoa. Eta horri eustea nik uste oso garrantzitsua dela. Askotan, eta suposatzen dut ere inigo berdin izango zula, askotan gatarran bizitza izan ditugun urteretan, hangoekin askotan, azten zera, beraiena mantendu nahi dutela, eta zatu dut, laugarren etxebizitzatik gora, nik zenara bat, bera bidaltzen bali maitu jolaztera, bati zerbait garratzen bali mazaio ez diren borarik ematen gesteko garaiz, eta urazintziko. Eta, zu bizitzako bat abertzen gainean, eta zaten, zu bizitzako bat abertzen ondoan. Eta zen abako abantaila du horrek, Orduan, askotan ikusten dugu, eredu horren alde ona bakarrik, eta da, mi nire etxe zeitango dut, eta nire jardintxoa. Baina dizkiogu alde txarrak ikusten, eta bizitzan garenok, horrelako etxetan bizitzan garenok ikusi dugu. Kaleak noski ez daude adokinetutan bezala asfaltuta daude, ez dago dirurik, oso luzea dira. Ez dago autobuzik, autobusikorik ez dago. Hain luzea dira, hain urruti daude autobuzi hauek eta horren bezeko ibibira egin lukete privatizatu egin direla. Eskolak baka urruti daude, eta eskola hona batetara bidatu gara nahizu zure semea edo alaba, urruti da zun beharko dezu, eta kotxerik ez baldin badakazuz, auzokoan gelditu beharko du, eta auzokoan gelditu diren guztiak, zu bezalako tankerako modukoa dira, Orduan, argia, adibidez, du hemen aituta gaude, hauete irian egiten, eta, argia, kaleko argia, ondo dago. Egotokitan, bizitu bombiletxo, naranja, horako argi hori zea bat eman eta gero, instalazio guztiak, oso garizia da guztiari mantentzea. Orduan aurkitzen zera, irikitzen duzu baso basura eratea, ez hortik ez eran hori berunezko kainetiak horrein. Orduan, ez dago dirudiko eabatzeko, Argi dagoena dagoeneko pasatu gara soziologiaren arlora edo soziologiaren ikuspegi eta honek erakuzten du paisaia ez dagoela bakarrik biologiarekin edo lotuta baizirela, baita ekonomiarekin edo soziologiarekin, diziplina ugari hartzen dituela. Eta gaur egun oso garrantzitsua den zerbait paisaian eta jendeak asko eskatzen duena da ondare kulturala, ondare historikoa mantentzea. Ikusten da jendeak gerozta gehiago nahi duela, bere sustraiak nolabait gertu ikusi nahi ditu. Hasi gera,
Bueno, mundua globalizatzen zaigu, interneten gaude, egunero berriak ikusten ditugu, CNN ikusten dugu, mundu guztiko berriak, eta sentitzen gara, hori munduko biztanle, baino azkenean daukagun beharra da, gurera, gurea di euskaren beharra dago, eta paisaiak hortan asko laguntzen du. Paisaia hortan bai da egia, ondarearen zatirik ikusgarriena dala. Aurrera goaz, beraz. Bai. Bueno, lehen komentatu dugu behar bada komediko litzatekeela komentatzea apur bat legealdetik zer dagoen. Hain zuzen ere Euskal Autonomia Erkidegoan zein paisaia daude babestutak, zergatik, beste paisaia batzuk ere kontuan hartu beharko litzateke, zuei zein paisaiak arduratzen zaizue une honetan gehien. Gure Elkarte Autonomoan paisaia bezala, ez dago ezer babestua. Hau da, ditugu gure parke naturalak eta biotopoak eta baino ez dago legearen barruan paisaia, parke naturala dagoen bezala, ez dago paisaia babestua, beste zenetatik dagoen bezala. Orduan, araudi mailan, ikusi beharra dago, nazioarte mailan orain dagoen proiekturik garrantzitsuena agian izango da Europako Kontseilua duen proiektu bat, aurten ja sinatu nahi da hitzarmen bat. Europako herri guztiek sinatuko duten hitzarmen bat paisaiaren babeserako. Orduan, hortan 1994 ibili gara lanean, horren aurretik egin zen Mediterraneoko paisaien guzun bat, Mediterraneoko paisai buruz bakarrik zana, eta hortik ateratzen pixka bat ideia. Eta horrek garrantzia handia izango duela espero da. Gero, Europako herrien artean, askok dauzkate paisaiari buruzko legeak. Paisaiaren konservaziorako eta babeserako legeak. Eta hemen ez daukagu horrelako legerik. Hemen legerik ez daukagu oraindik. Eta, kontuan hartu behar da, adibidez, zuzen 1976koa da lege hau. Alemanian 1976 urteak. Bai, Frantzian 1983koa da. Eta lege hauek zuk dite helburutzat, hitz batean esan da. Paisaia konkretu batzuk, Darezatik dago pixka bat. Batzuetan erlazionatzen da asko paisaiaren konservazioa ekologiarekin, adibidez Alemaniaren kasuan hori da. Orduan, paisaia ikuspegi hortatik ikusten da. Suitzan adibidez, ondare kulturalarekin eta historiakoarekin asko zer lotuagoa dago, ikuspegia pixka bat desberdina da. Eta gainak izan, agian dira konservazionistagoak gehiago mantendu nahi dute paisaia ikutu gabe eta ez erralatu gabe. Beste herri batzuetan gehiago uzten dute paisaia hori aldatzen edo gehiago uzten diote naturalki evoluzionatzen. Orduan ikustegi desberdinak daude eta noski horrekin lotuta administrazio desberdinak izaten dira herri bakoitzean paisaiaren ardura daukatenak. Batzuetan nekazaritzako administrazioa da, beste batzuetan ingurugirokoa, beste batzuetan lurralde antolaketa eta hirigintzakoa, batzuetan ere kulturakoa, batzuetan kulturari lotutzen zaio bakarrik, paisaia, eta ez da horren beste ikuspegi natural hori. Orduan, herri bakoitzean ikusi da, desberdin joan dela evoluzionatzen, paisaiaren politika eta araudia. Baina bai da ikuspegi garrantzitsua esatea, herri gehienek, Europan zehar, haien paisaiaren iztera. Bai, nik behar bada, ez da nire espezializatzea hau baina, gai hau baina, nik ikusten dutena hemengo Euskal Herriko, bai, Euskal Herri oso orokorrian eginda dauden, normak edo araudiak, bai herri mailan eginda daudenak, eta bai baiara mailetan egiten egian, langiltzetan. Nik ikuste dut utzune nabarmen baten. Borondate axaletik edo borondate bat, ez dala ikutu behar da nekazaritzen mundu. Gana ere kauta dago. Etxe bat diteko kidutuko 20.000 metro herri gehienetan. Izan bertzean nekazariak, jende asko dira nekazari diutzen, baina partxoki, disfrazatitzen, etxe bat egiteko. Baina, dago, simplifikatzen dira, axaletik ikusten dira, eta uste dugu, debekatuaz, gana ikutzea horrekin dozu, eta ez da jargo lantzen. Soka hau zingo da, batetik ozen, bestetik. Nik uste,
aurre hartu eta jola. Egia da, dagoen, korrente berri hori, nekazari mundoa juteko eta joera berri hori, hori endia da, gidaritu, plangintza berezi egiten. Eta nekazari arloa, sakonian aztertu. Ekusi zer toki, zer paisai zindien ikutu. Zer toki ezin dian, bihurtu nekazari eta produziotik beste ekinta dut. Baina, bilatu, esparru batzuek, paisaian eta nekazari munduan, irigintzakik lotura egiteko posibilitate dut. Eta horri hartu eta horrea eramaten dira. Nik uste bestela galdu ingo dira. Bestela bere zetortu da, joera hori, hori izatik duan. Nigo araudia dela eta utzunerik ikusten duzu, edo? Bai, araudi ez da alde batetik, eta bestetik ni orain aituzen nahi naiz, bai, nire burua paisajista bezala ikustea, eta onta dedikatzen naiz, eta lan egiten dez, kostata baino. Hortatzen da, orain arte, asko kostatu izan dut zaitela, paisajista naizela, jendai erakustea. Ez dago itura bat, ez dago karrera universitario bat. Ez dago maian. Orduan, gu kanpoan ikasi dugu, paisajismoa, honea gatuz, eta bairu ez dela, ez da. Nio baina arte fantasma bat. Claro, gehiago lorategiko lankide bezala ikusi zaituzte, edo? Bai, igual bori da, ez? Lorea jartzea, eta ez da hori bagarri, ez? Asko, gauza ere, asko sakonagoak egin daitezke, eta plangintzan ustez, dagoela kosta. Eta bain dola gutxi, hori, lehen bezan bezala, ikusi ditun holandezen ereduak, eta benetan, baina oso freskoak, eta oso interesgarriak ziren, eta beti paisajismotik egindako aportazioak plangintzaren. Eta problema hori da, ez dagoela profesioa existitzen da, errealitate bada, baina unibertsitatean ikaskuntza horiek ez izatean, ez daukagu kolegio bat. Orduan, zebertatzen da, administrazioak ez dula hori ez egotean ezin du nolabait behartu, plangintza honetan gaina behartuko dugu paisajistek parte hartzea. Zertian existitzen, ofizialki, existitzen gara, fizikoki. Eta alde nahi hortan lanean, eta hortan borrokatzen. Baina, errealitatean, nahizta, hemen egon, ez gera hor. Kontutan hartzen edo, plangintza egiterako. Kolegio bat, kolegioak, administrazioak, ez du nabarmentzen, zein diren, irigintzan da bizan, eskatutako gizonak, zein titulu dunekin konformatzea. Garriagoena beraz miren, zipa aldatu behar dela, ikusten dudanez, paisaia dela eta utzune nahiko daude. Aipatu dugu legedia, gero Igok aipatzen zuen beste gai hori, beraz, zipa aldatu behar dago, nahitan nahi ez, kontutan hartu beharreko gaia da. Horrek ez dauka bultarik. Eta Igok esaten zuenarekin jarraitzez, unibertsitatean paisaia sartzea benetan garrantzitsua da. Eta hortan, senyorrez bezalako pertsonek lan asko daukate horretik. Barcelonako arkitektura eskolan gogorki ari dira gaiontan lan egiten, eta sortu daia bigarren zikloko ikaskuntza ez ofiziala, baina nolabait hango eskolak eman dio bere babesa, eta babes horrenpean sortu da bigarren zikloko paisajismoko ikasketak, ez? Nolabait, gaur egun ja, ofizial zehar egiteko biderik garbiena hori izan da, ez? Oraindik ez da erabat ofiziala, baina hor ari dira ja ikaskuntza batzuk ofizialtu nahian, eta hor daude ikaskuntza horiek, ez? Baina, gertatzen da hori, usunea hori, ez da ofiziala oraindik, ez? Eta hori beharrezkoa da, bestela, utxean ari gara lanean, ez? Zabieraztu unibertsitatetik atoz, bertan irakaslea zera, honetarako asmori badago edo oraindik nahiko berde dago? Berde dago, naiz, berdea egin gotzen, baina berde dago, badira asmoak, baina Barcelonako unibertsitatea dauzka 100 urte, eta guria dauzka 20 urte. Eta gu, esatu da arkitu eskolan,
gu dakau arkitektura eskola bat, eta arkitektura eskolan, gu saiatzea irigintza, horretikan, arkitekto gehienentzako irigintza, espezialitate moduan kokatzen, ezin deu sakondu, ez irigintza eskola bat. Orduan, paisai asuntu eta, plan gintza berria egiten egia, eta hor, zartuta dago, paisajismoa natura berri bat zela, baina oso asaletiko, oso mantxo, Inigo miren beraz endika madukazu delanik, Jarraitu beharko duzue. Batzutan indarra galtzen dugu, eta nola deprimitzen gea, eta jaten dugu, zerta eragia hemen borrokatzen, ez dugu zer Apuranoa. Ez dakit bombero egingo nahi talbal. Inigo también, arkitekto zarrak, askotan deprimitzen ege. Deprimitzen, zertarako dan bizitza jakitera iritsi gabe, Josentu nehartak zatu moduan, nahi zan, Bueno, kontua da, minutuak agortu zaizkigula, hemen oraindik ere luze jarraituko genuke hizketan, baina ordu bete pasatu da. Gustora ditu gara, paisaiaz hitz egiten, esaten duen hasieran ezoizko gaia, baina askotan gai hauek ikusten duzuenez, askotarako ematen dute. Besterik ez, eskerrak ematea baino ez geratzen, eskerrik asko Miren, Inigo eta Xabier etortzeagatik, eta jarraituko dugu honetaz hitz egiten, zaki datorren dutean, edo horrela ea egoera beste baten. Eta entzulei besterik ez, mila esker horri izan zaretelako, eta gogoratu, datorren azartean ere, hementxe izango gaitizuela Eusko Ikaskuntzaren saioan. Ordura arte, ondo izan eta agur.